Karo, zuen ez ziren zegoze bizi zeango zan, ze zure nebak, ez dakit, bat behintzat, joen zan oso harin frentera. Kontako zu hori apurtxo bat? Ordu ere esate ben, guko eskin ikusi, baina esara dara beste isiten igulak. Da, ibilizit, sekula horrek zerik ez da horrek errebitiok hartu barek eusen. Bai, eskopetak eta horrek hartu barek. Fusilek eta hartu barek. Bai, hartu barek sekula bez. Zer sabetxek izinarek orduen. Da, hasi zien, itxuri, bi lagun, que toda la vida eran amigos, da, eure bizek, hasi zien, bota kostat, da, hola ditxuri, gure nebie izan. Da beste botiloi zoratu izan. Pasu zanien. Ugerteko izan. Baina zure neba patxi joan zan milizietara, ez da? Milizia nube. Zenbat urta joan zan? Txina, nik gaztiltzua dite, zenbat urte duko garen orduen. Aitek 17 urte bezala esate bane, etxetik urten, da lehenengo aineketa jaibala gantzako zubira ainekon. Hemen hasi, abaino ainekon, 17 urtaz. Hori Enrique Bernaz, zuen aitek. Enriquek. Eta osaba zarra esan, ez da? Patxi. Enrique zora gaztie, otego. Da patxi zema zarra esan, zema bat urte. Pare bat urtero, bai. Gila, bai. Bai. Hogetak urti duko gazan. Bai. Eta, karo zen, Eusko Jaurlaritza edo Euskal Gobernu egin zan urrizen egin zan. Eta zuen neba, da zure neba patxi hil zan, pentsatzen dut hil zala, setiembriaren 16-en. Hori daukagu guk ipinite. Eta orduen hil zan, Euskal Gobernua osatu baino lehenago. Hilko zan Euskal miliziekin edo horrekin voluntario moduen joen zan gerrara. Voluntario moduen ez. Arrasaten ebile bierri. Bai. Da, arrasatetik ero izabezen frentera. Gazteiz aldera. Leheniz Gatzagarantz edo. Ez da inoa ero bezen. Da, ordu txizan. Eta nire baka ezate ban, da hola zan, Bilboa jundi ban amak. Bai, ezaban, enegi gaur Bilboa, ze gaur patxi itorko da. Txui izan egune, zemie egitorteko egune zan, arrasatetik. Da, torre zan, baina karri hemen, hile. Eurek bat abesti txuri... Bueno, hori da... Baina, bueno, hola zan, gero nintzen, nire nebie.